esan, jarraituko dugu goizeko saioarekin, eta horretarako Itziar Zubizarreta daukagu gurekin. Son JPG. Itziarrek... Es que es igual. Esa a ver que lo encuentre solito. Ahora bai. Este, bai. Entzuten da? Último. Este. Bai. ¿Te labro? Esaten nuen jarraituko dugula Itziar Zubizarretarekin orain. Itziarrek oso ondo ezagutzen duela irakaskuntza mundua. Ez da entzuten. Nik entzuten dut baina. Orain bai, ez da entzuten. Bueno, badak ez ozer hartuko dudala bestea. Cierro, lo pongo aquí, abajo y ya está. ¿Tienes aquí? ¿Y el otro está? Cierra esto, ahora aquí al cuadradito porque lo tienes detrás. Entzuten da orain, ez. Pues no, aquí. Ya. La forma, no, no, a ver, desde aquí. A ver, entzuten da. Gracias. Orain entzuten da, ez da? Bai. Bai, entzuten da. Bai, entzuten da. Ez da ere? Orain? Ez. Orain bai. Bale, ba benga, hasiko gara. Pizka bat atzerapena daukagu, baina, bueno, animo. Itziar, daukagu gurekin, berak esaten nuen oso ondo ezagutzen duela irakaskuntza, ze bera hasi zen hain zuzen ere irakasle lanak egiten, aur hezkuntzan eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloan. Sasoi horretan, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailarekin, irakasle batzuekin elkarlanean, egin zituen B eta D ereduko programak. Eta ondoren, Donostiako Elizbarruteko irakasle eskolan eman izan ditu eskolak, bai aur literaturakoak, bai aur literaturaren didaktikaren ingurukoak, eta hizkuntzaren didaktikan ere bai. Eta sasoi horretakoak dira bere irakurgai liburuak eta metodologiaren inguruko liburuak. Esperientzia didaktikoak burutzen ditu hainbat ikastetxetan eta laguntzen du, aholkularitza ematen du hain zuzen ere, metodologia proposamenak egiten. Esate baterako Santo Tomas Liseoan eta hemen inguruan Unkina lehen hezkuntzako ikastetxean parte hartu izan du. Euskal idazleen elkarteko partaide izan da, hango zuzendaritzan ere lan egin du eta gaur egun Galtzagorri elkartearen eskutik hainbat jardunaldietan parte hartzen du. Berak, irakurketa sustatzeko hainbat egitasmotan parte hartzen du, esate baterako Bularretik Mintzora egitasmoan. Gaur, ona etorri da irakurketaren inguruan hitz egiten, eta beste barik, berari pasatuko diot hitza. Eskerrik asko. Bueno, lehen eta behin eskarrik asko eman didazuen aukeragatik. Bueno, freelance izatea eta hizkuntza lanak egitea, eskolan lanak egitea, pentsatuko duzue oso zaila dela. Bizitza egunero asmatu beharrean aurkitzen gera horrela lan egiten degunok. Eta besteak beste, guretzat zaila izaten da, guretzat zaila izaten da, batez ere la errigore akademikoa gordetzea. Liburuen atzetik ibili behar dugu, beti unibertsitateak eta era horretako erakundeek hori dena erreztu egiten dute. Orduan, bueno, ba, ibili behar izaten dugu aldegun bezala, edo nire izatala ibili behar izaten dut, ba, liburuen bila, irizpideen bila, gauza, bueno, ba, behintzat egiten diren lanak eta gauzak egunean eukitzeko. Beraz, niretzat baita ere, zera bada, aukera bada horrelako foro batean parte hartzea, hone behartu nahuelako bain bat liburu irakurtzen, nire maestra zarrai irakurtzen, berriz ere Emilia Ferreiroren atzetik ibilina ez takatakataka, irakurri. Hori bezala, ba, kristal, bueno, nire formazioa alde batetik psikolinguistikoa da, beraz, hizkuntzaren lorpena eta garapenaz arduratzen naiz,
Eta beste batetik nire formazioa eta nire lanbidea batez ere irakurketa sustatzean datza. Beraz, bi alorroie jokatzen ditut, eta, bueno, ba, pixka bat nire lanaren eta nirekin batera eramaten ditudanein bat hausnarketaren berri eman nahi dizkizuet. Nik uste dut, zutitzen bali mana izode izango dela, tekan, eske, ez inore ez dago ikusten. Bai, horrela ja ikusten zaituztet. Bueno, nola baita nire idazki honetan, hasi naiz esplikatzen, ba, pixka bat, bueno, ba, nire ustez behintzat ulermenaren estrategiak garatzeko, hizkuntza idatziarekin nola jokatu, nola jokatu hizkuntzarekin, nola jokatu gela baten barrenen. Bueno, nire sarrerako lehenengo parrafoetan dagoeneko Fernandok nik baino askoz hobeto esplikatu ditu, nik esplikatu behar nituenak, eta beraz aurrera egingo dut, besterik gabe eta kontemplaziorik gabe. Lehenengo eta behin, nire ustez, jarduera motei begiratu behar diegu. Izan ere, zenbaitetan, eguneroko jardunaldi horretan, gela barrenen ematen degun horretan, badaude ekimen batzuk, ba, irakurketaren ulermena, ulermenaren estrategiak garatzen laguntzen digutenak, eta beste batzuk ez digute batere laguntzen, eta hain zuzen oztopo ditugu ulermenaren estrategiak aurrek ulermenaren estrategiak garatzeko. Hasi beharko genuke pentsatzen, adibidez, ba, irakasleen eta ikasleen jokabideak nolakoak diren testu idatzien aurrean. Batetik, irakurtzeak supostatzen du eraikuntza prozesa bat, elkarrizketa bat supostatzen du, komunikazio bat supostatzen du, eta komunikazio horretan, komunikazio hori hobeto esan da, gauzatzen da, ba, pertsona batzuren artean, elkarrizketa batean, pertsona horiek testu baten aurreko elkarrizketa batean, eta baita ere noski gauzatzen dira kontestu batean, testu inguru bat behar dute, eta gauza ondo junda, testu horrek irakurlearen testu ingurua aldatu inbarko luke, zerbait pentsatu arazi inbarko luke. Beraz, lehenengo planteatzen dudana da, ia ikaslea, hau da, irakurlea, kontutan izaten ote degun prozeso guzti horren aurrean. Ia, ikasleak adierazten ote duen testu horrek zer nolako aldaketa suposatu dion bere testu inguru horretan. Lehendik zekien ezaguera puntu horretan, edo idea berria sortu ote dizkion, edo bere adostasuna edo kritika testu horren aurrean. Irakasleak laguntzen aldio irakurleari, apoio bat ematen aldio, apoiatura bat eskaintzen aldio irakurleari, aurrari, ikasleari. Horrek garrantzi izugarria baitu. Zenbaitetan nire susmoa, eta bueno, hainik egia esan ikastetxe asko ezagutzen ditut, eta nire susmoa da, behin lehenengo nozioak aurrak garatzen dituen momentutik aurrera, irakurketaren prozeso guztia aurraren baitan gelditzen dela. Orduan, eta ez dut esan nahi lehen hezkuntzan, bakarrik lehen hezkuntzan ere bai, gero gehiago, kaina gehiago sartuko dut. Baina, nun gelditzen da ikaslearen apoiatura, nun sostengatzen da
ikasle bat, ba, derrigorrezko DBH-en edo batxilergoan. Iturri desberdinak konsultatu behar dituenean, iturri desberdinak ezagutu egin behar dituenean, berezi egin behar dituenean, nun gelditzen da. Wikipedia oso ondo dago, gauza batzuk ezagutzeko. Baina ikerketa lan bat batxilergoan ezin da Wikipedian oinarritu. Nolabait partekatzen aldia gela barrenen testu baten esanaiak. Partekatzen aldituzte irakurleek. Emanaten aldiote bata besteari bere ondorioak, bere ideiak, beren, ez dakit, iradokizunen berri. Zenbaitetan eta susmoa dut eta segurazko gela hontan ez da hori gertatuko, baina gehiegitan gertatzen da irakaslearen papera, sostengua eman eta laguntza eman ordez, kontrolatzen ari dela ikasleak egiten duen irakurketa. Eta oso gainetiko irakurketa batean gelditzen dira ikasle asko eta asko eta asko. Irakurketaren helburuak ez daudelako garbi. Zenbaitetan kontrolatzen dugu abiadura eta entonazio egokian irakurtzen ote duten, ahoskamen egokia ote duten, segi. Esan nahi azkabetu ote diren, baina oso gutxitan, oso gutxitan, irakasleak, ez dakit, kezkatzen dira, kezka bat adierazten dute, ikasle horiek testua bereganatu dutenekin batera, zer eraldatu dan ikasle horien baitan. Ikasle horien ezaguera maila A eta A prima zertan aldatu diran, ez dugu gehiegizko bideik eskaintzen ikasleak hori espresatu alizateko. Beraz, zenbaitetan irakasleak ez dizkiegu gure ikaslei alternatiba egokiak eskaintzen, bere irakurketa ulermeneko estrategiak garatzeko. Norberak ditugu gureak, eta oso gutxitan eskaintzen dizkiegu ikaslei beren alternatiba propioak eraikitzeko aukera. Bueno, gure asmaketari bidea eginez, ikutu nahi deten bigarren puntua, da nolabait hizkuntzaren garrantziaz konturatu araztea, eta berriz ere Fernandorekin topo egiten dut. bueno, hemen ni jarraitzen dut Emilia Ferreiroren bidea, eta konparatu egiten ditut ahozko hizkuntza eta hizkuntza idatzia. Berez, ez dute zer ikusi haundirik. Biko desberdina dira, modu desberdin batean gauzatzen dira, bai espazioan, bai denboran, zer ikusirik ez dute, baina ez hori bakarrik, kodea ere desberdina da. Ahozko kodea, laburragoa da, behintzat euskaldunen artean olako ekonomia batera biltzen dugu hizkuntzan dudai gabekua. Beste alde batetik simpleagoa da. Ahoz ez ditugu idatziz espresatzen ditugun ideak borobiltzen, ez da luzatzen ere, laburtu egiten dugu. Ahozkoan keinuak, soinuak, tonoak,
entonazioak erabiltzen ditugu, eta horiek idatzian ez dute lekurik. Horrek ez du esan nahi idatzian okerrago espresatzen direnik gauzak, inola ere ez. Beste modu batean espresatzen dira. Perpausak, bueno, gauza bat utzi detaztuta, ahozkoan, noski, segmentazioa oso diferentea da. Oso zaila izango litzateke esatea, ba, hitz bat zer den, ahozko kontestu batean. Eta idatzian berriz, ba, segmentazioa, ba, bueno, segmentazioak badu bere araua eta kode desberdin bat. Ahozkoan gertatzen ez dana. Beraz, gaur eguneko linguista batzuk behintzat, benbeniste eta era horretako linguista batzuk, ba, nolabait aldarrikatzen dute, ba, linguistika berezi bat egin beharko litzatekela testu idatzizko testuetarako. Eta kode horiek hobeto deskribatu beharko liratekela, momentu honetan daudenak baino. Eta nola edo hala esaten dutena, batez ere da ezin dela kontsideratu hizkuntza idatzia ahozkoaren transkripzio bat bezala. Hori laburtzea da hizkuntza idatziaren papera. Inola ere ez da bestearen transkripzio bat. Lege propio bat, zera propio bat, kode propio bat eta erabilpen desberdin bat gertatzen da zerarekin. Baina, desberdintasuna balima daude ere, ni kontrako proposamen bat egingo nuke. Eta nik uste dut hori bai Emilia Ferreirok oso modu egokian planteatzen du. Zer da? Nolabait, hizkuntza idatziari esker, ahozko hizkuntzari buruzko hausnarketak egiten ditugu. Hizkuntza idatzia garatzen degun neurrian, ahozko hizkuntza garatzen dugu. Eta hori nire ustez guretzat oso idea, garrantzi handiko idea bada. Kontutan izanik, ba, irakasle gehienak ba, euskera bigarren hizkuntza dutela, eta ikasle gehienak ere bigarren hizkuntza dutela euskera. Beraz, arrazonamendua errepikatuz, hizkuntza idatzian oinarritzen gera ahozko hizkuntzari buruzko hausnarketak egiteko eta ahozko hizkuntza hori ere hobetzeko. Nolabait, bueno, hori ez dut uste probatu behar denik. Ba, azkenean ahozko hizkuntza hobetzen duen jendea eta hobe erabiltzen duen jendea, jende kultua da, irakurtzen duena, erregistro kulto batean ibiltzen den jendera. Eta ni behintzat idea honetan oinarrituz, lan batzuk egin ditut eta horiek partekatu nahi ditut zuekin batera. Nolabait aurrak oso txikia diranetik badute hizkuntza idatziaren esperientzia bat, batez ere entzuten dituzten ipuiak, eta telebistan entzuten dituzten diskursoak, hizkuntza kulto batean daude, bueno, en fin, zerbait esategatik telebistarena, Baina badute idea bat, horrei buruzko idea bat, eta beraiek erredazio bat egitea proposatzen diegunean, aurrek oso ondo aukeratzen dituzte hitzak, oso hausnarketa bideratuak egiten dituzte, oso idatzizko hipotesi onak eta pertinenteak egiten dituzte. Eta honek ez du zer ikusirik noski, ba, garapen grafikoarekin. Aurrek hitzak aukeratu egiten dituzte, perpausa hiperperfektuak egiten dituzte, ahoz esaten ez dituzten gauzak, idatzirako erabiltzen dituzte, eta hori dena azkenian da lehenagotik
ba, entzun egin dutelako hizkuntza hori, eta badakitelako hizkuntza hori modu hortan esan da, dara idatzi egin behar dena eta ez bestea. Bestea hitz egiteko, besteak hitz egiteko balio du. Eta horrelako hipotesi oso, oso kuriosoak sortzen dituzte. Eta, bueno, egia esan, ni alor horretan desente lana egin dut, baina ekarri dizuet ola muestra txiki bat, sei, zazpi, zortzi urte dituzen aurtalde baten zerak, iztegi lan bat, eta hor ikusten dugu, nolabait hizkuntzidatziaren garapena, erredakzioaren garapena, agian zera hizkuntza intuitibo batetik abiatu eta nola inkorporatzen dituzte erredakzio pautak eta pauta hoiekin batera irizpide zientifikoak. Ez dakit, ai, Dios. Ya está. Zergatik ez dakit zen? Bai. Bueno, eske Fernando daukaten den aingeru izaitzen. Esperientzia hau, esperientzia honekin hasi zirenean aurrek zituzten 5-6 urte. Baina esperientzia honen aurretik, nik kontatu behar dizuet, aurrauek 3 urte dituzten ezkeo, erredakzioak egiten zituztela modu sistematiko batean astean behin. Beraz, beraiek proposatu egiten zituzten, irakasleak idatzi behar zituen gauzak. Diktatu egiten zioten irakasleari eta irakasleak transkribitu egiten zuten, aurrek esaten zieten. Eta pixka bat hobeto egiten zuten. Beraz, 3 urte dituzten ezkeo, ohitua daude hizkuntzari buruzko hausnarketak egiten. Ez letrei buruzkoak bakarrik. Hoiek beraie bakarrik deskubritzen dituzte. Baizik eta zer idatzi, nola idatzi, zergatik idatzi, nori idatzi, era horretako hausnarketak egiten dituzte 3 urte dituzten ezkeo. Orduan, oharrak, ez dakit enkarguak, gauza guzti horiek, beraiek diktatu egiten zieten irakasleeri, irakasleak apuntatu, paper batean bildu, eta edo emailez, edo, bai? Bai. 5 urtekin, hasi ziren zera bat egiten, alfabeto bat egiten, eta alfabeto hori gero ilustratu egiten zuten. Orduan egiten zituzten txandak, eta orduan nolabait izkien diseinua eta ikasten zuten bitartean, eta hori egiten zuten bitartean nolako alfabeto desente egin zituzten. Ba, pinturaz, beste batzuk lurrean egiten zituzten handiak, bueno, horrelako esperientzi grafiko pilo bat, baina oraindik, beraiek ez zuten zuzenean idazten. Baizik eta, bueno, bere, behintzat ez horrela. Eta halako batian proposatu zitzaien, hainbeste hitz zekizkitela, eta zergatik, ez zuten hiztegi bat egiten, eta txandaka, egun bakoitzean ume batek, berak nahi zuen hitza deskribatu. Kontatu zertzan, nolakoa zan, eta orduan hasi ginean ja, erredazio pauta batzuk eskaintzen aurrek aplikatzeko. Eta horrela zera batzu daude. Bueno, lehenengoa, garbigailuan arropa garbitzen dugu eta batzutan legortu ere egiten dugu. Hori da bere zera. Bueno, giltza. Aur bakutzak okeratzezu nahi zuen hitza. Orduan, hemen ja ikusten dezue puntuazio pauta bat.
astean behin, ez astean, bai, astean behin, olako erredazio amankomuna egiten zan. Orduan, denen artean egiten zuten parrafo bat. Gehiago ez, ezin ezkoa dalako da, insoportablea. Orduan, bai, baina beti adibideak eta proposamenak, erredazio proposamenak eskaintzen zaizkie aurrei. Proposamen bat da enumerazio bat egitea. Zer esan dezakegu honetaz? Zer dakigu honetaz? Zer dakizuzuk honetaz? Bueno, bagiltzak ateak irikitzeko bari dute. Eta ateak bakarrik ez, ateak, armarioak, ez dakizek. Eta hori nola idazten dugu? Ba, punto suspensiboa. Eta orduan, bolada batean, olako pauta bat ematen dan bakoitzean, bolada batean, meak errepikatzen dute, dan errepikatzen dute bezala zen. Orduan, nola bai generalizatzen duten arte, behin eta berriz eta behin eta reiz puntos, eta armari bat eratzen da, erabiltzen da. Kolore askotakoa daude, griseak, urdina, gorriak, puntos, supresiboak. Tamaino askotakoa daude, ertainiak, handiak, txikiak, hori asko gustatzen zaio. Eta puntos, supresiboak. Beraz, erredazio pauta bat, markatu, puntuazio pauta bat ikasi dute, eta behin eta berriz eta behin eta berriz errepikatzen dute, alako batean, modu espontaneo batean erabili arte. Eta gero baita ere, hau da beste errekurtso bat. Haur batzuk, gauza gehiago dituzte kontatzeko. Ez dizuet esan, testu hauek paktatutako testua direla. Aurrak egiten du, etxean, proposamen bat egiten du, proposamen idatzi batekin etortzen da eskolara, eta eskolan egoten da, ordu erdi bat, batzu, beste batzu bi ordu, baina irakasleak pasatzen du denbora bat, ume horrekin bakarrik, erredakzioa burutzen. Orduan, ikusi egiten du, etxetik zer ekartzen duen, eta aurrakin batera, ez da baidatu egiten du, nola idatziko duen garbira. Kontatu behar dizuet, ortografia ja naturala dela, beren ortografia dela. Dauden faltak bereak dira, eta beste guztia da horrela idazten dutelako. Kampo santua, jendea hile egiten dutelako. Honek adibidez, euskararen eredua ez da oso ona, zer esan ere ez daki gehiegi, baina, zekit, egun batzu ziren, bere amuna edo hiltzala. Bueno, eta ja komplikatzen azten gera gauzak. Flana. Flana jateko da, hori oso importantea da. Erredazio pautetan, esaten dugu, bueno, batzuk esan nolakoa diran gauza, esan dezakzu nolakoa diran, zertarako balio duten, zer ez eginak dauden, bakarra dan edo asko dauden, zemotatakoa dauden, era horretako erredazio pautak, eta orduan bakoitzak aplikatzen ditu alduen bezala. Orduan flana jateko da, normalean postre moduan jaten dugu, eta gainean karameloa du. Hori ere oso importantea da, gaineko karamelua. Nata eta helatuarekin oso goxoa egoten da barkatu. Neri asko gustatzen zait gehiena, hori ez dakit oso ondo zer da. Dendan erosi daiteke, eta etxean egin ondoren, etxean txokolatezko flana egiteko osagaiak esango ditut. Hor ja, bukaeran ja, nastu egiten da, pautak galdu egiten ditu, baina bukatu behar horretan, hori behin baino gehiagotan ikusiko dugu, nekatu egiten dira, eta alako batian bukaera nola eman ez dakitela, engantzatu egiten dira, eta bukaera berdina, behin eta berriz modu batean eta beste batean errepikatzen dute. Oraindik bere erredazio esperientzia oso txikia dalako. Ume honek zei urte ditu. Bai.
dena, hau da neri gehien gustatzen zaitena. Ilargia. Ilargia gauean ateratzen da. Gauez, ni eta denok afaltzen dugu, lo egiten dugu, eta bitartian ilargia gu zaintzen egoten da. Batzutan, begiratzen dio danean, bera ere begira dagoela ematen du. Ni jaikitzen naizenean, ilargia lo egitera jaten da. Lo egoten da eta lo egoten da egun guztia. Sei urte bete berriak, sei urte eta hiru hilabete, honi etzaio batera interesatzen ilargiaren lurrarekiko duen ezerrez. Bere ametxo horretan dago, ume txikia da, eta ume txikiaren ikuspegi magikoa gordetzen du oraindik. Gero ikusiko dugu neska honek, handik hilabete batzutara, planetei buruz zer dioen. Baina oraindik dago fase magiko horretan. Orduan berak zer daki ilargiari buruz? Ba, dakiena esaten du. Bere ametsak nola gordetzen ditun, lo egitera joaten dela, bera lo dagoenean iruditzen zaiola igual berari begira egongo dute dan, bere ametsezko mundu horiek azaltzen digu. Bueno, eta ja Wikipedian saltzen gera. Orduan, baina hau ere, honeko handik naztu egiten du, Wikipedia magiarekin. Hor nonbait. Eta guri hau gustatzen zaigu. Guk hau ez dugu inoiz mozten. Berak juten da, beste irizpide horiek sartzen, umeak, eta magiaren irizpideak literaturarako gordetzen. Ume hauek adibidez idazten zituzten testu zoragarri batzu. Oso politak, oso graziosoak, izugarrizko ingenioarekin noski, ume asko. Bueno, elefantea. Taldetan ibiltzen dira, eta oianeko jauntxoak dira. Honek ez du bere izten, jauna izatea zer dan eta jauntxoa guk erabiltzen dugu, gauza despektibo horrekin. Trompaz baliatzen dira dutxatzeko eta janaria hartzeko. Horrek ere funtzio ederra ditu trompak, dutxatzea eta janaria hartzea. Gutxi gora bera, 3 metro eta erdi neurtzen dute, eta 5.000 kilo pisatzen dute, Wikipedia. Bai? Baina horregatik, 70 kilo jan behar ditu egunero. Orduan, hemen bi munduen artean dabil. Lehenengo zatia, zati magiko bada, erabat, da hautsiki batek egiten dituen planteamentuak, eta bigarrenian ja mundua razionalean sartzen da. Hau ja oso razionala da illa dena. Illa dena. Gitarra instrumentu bat da, gitarrarekin abesti asko jotzen dira, bamba, rock and roll, kolore eta neurri askotakoa daude. Hori ez dakit pertinentea dan edo ez, baina zerbait jarri behar zuen. Txikiak, handiak eta ertainak. Nire aitak bat dauka, baina ez du jotzen. Baina nire osabak badauka eta jotzen du. Notaren bidez ere jotzen dira. Notaren izenak hauek dira, Dorremi, bai? Noski musika eskola batian ibiltzen da, mutil hau. Eta ikasi nahi dutenak musikara joan... han instrumentua daude, barkatu, pianoa, trikitrisa, gitarra. Nire itariten, nire amaritan, nire anaiaritan, niri, gehien gitarraren soinua gustatzen zaigu. Orduan hor, naztu egiten ditu bi munduak,
batean ba, musika eskolan ikasi dituen gauzak esaten ditu oso ondo, danak oso ondo deskribatzen ditu, baina gero, bueno, azkenian osabaren kontua da berak sartu nahi duela, nahi duena, eta osabaren historiakin sartzen zaigu. Bueno, eta hau da, ilargiaren bigarren partea. Planeta unibertsu handi batean daude. Biraka dabil izar baten inguruan. Izarra eta planeta diferentea dira. Zergatik? Zergatik izarra argia ematen du. Eta planetak, bueno, hor adibidez galdera ikurra, balekuz kanpo jartzen du. Baina hori da bere idazketa ritmoaren gora bera baita ere. Bera bere buruari lehenengo galdetzen dio. Zergatik izarra argia ematen du. Eta gero kurritzen zaio, eta bestea, bai? Bale. Ez du argirik ematen, gu planeta batean bizi gera, baina gure planetaren izena eguzkia da, hemen ere nahastu egiten da. Ez du kontrolatzen, nik uste ura unditan sartzen dela, nahi ditu gauza batzuk esan, baina ez da gai. Ez du nahiko gaitasunik hau, berak nahi luken bezala egiteko. Eguzkiaren inguruan 9 planeta daude, bueno, eta Pluton. Orain 10. Planeta aurkitu dute. 10 planeta eta eguzkia, eguzki sistema osatzen dute. Azkenean hemen galtzen dan guzti honetan, galtzen da, berak kontatu nahi diguna da periodikoan 10. Planeta deskubritu zela ikusi zuena. Baina bitartian egin nahi du diskurso akademiko bat eta hor galdu egiten da, atzea eta aurrea. Bueno, eta gerota zera zientifikoagoak ditugu. Animali guaztuna da, 1200 kilogramo pisatzen ditu, 3-6 metro neurtu ditzake, marrazoaren elikadura, hau da, olagarroak, izurdeak, punto suspensiboak. Marrazoari hortzak erortzen zaizkio, baina gero berriak hasten zaizkio. Marrazoa 30 urte bizi daiteke. Marrazo mota desberdina daude. Marrazo zuria, mamarra marrazoa, hau, erabat, korrekto, arrazionala da, bere deskribapen guztia. Jaso duen informazio guztia ondo antolatzen du, eta aditzera ematen du, Bai? Ezin da sinistu. Bueno. Bueno, eske nunbait ni ken un gustu la baska con moviñani. Oi, la copolik on izan. Nolabait ja transformazioa ikusten naizeate, Gero ta testu arrazionalagoa, gero ta lantzen ari diren gaiarekin zerikusia duten testuak aukeratzen dituzte, informazioa bilatzen dute enziklopedietan, ez bakarrik Wikipedian, eta pixkanaka egiten deguna da dokumentazio iturriak lantzen hasten gera txiki-txikitatik hasita. Honen jarraipena zera da. Ume hauek adibidez bigarren zikloan honekin jarraitzen dute 8 urte dituzten arte. Bigarren zikloan egiten dutena da gaiak, lantzen dituzten gaiak zatitan banatu, eta talde aur bat bakoitzak hartzen du gai bat, gaiaren sub gai bat, eta hori zera gai monografiko bat bezala garatzen du. Orduan ematen zaie gaiaren zera, banaketa, baina aldi berean nun begiratu behar duten, nundik hartu behar duten informazioa norberak bere lana egin ahal izateko. Orduan, nire ustez, bigarren gauza hortan ere zera insistitu nahi dut. Gauza bada, erredakzioa, eta beste alde batetik da, informazioa nundik jaso, eta nola tratatu informazioa.
eta prozeso guzti horretan irakaslearen sostengua behar dutela aurrak eta ez zain aurrak. Bale, azkar, azkar. Bale. Hau erotu inda. Fernando. Fernando. Se le va la cabeza. No sé qué le pasa. Ahí. Mira, este quiere. Este, sí. Vale. Adintarte honetan ere testu mota desberdinak irakurri egin behar dituzte beste guztien aurrean. Orduan, testu txiki-txikiak eramaten dituzte etxera, prestatu egiten dute, nola irakurri, beraiek aukeratzen dute ze testu eraman, eta prestatu egiten dute etxean zehatzeko. Hau adibidez, zera bada, enziklopedia moduko bat. Orduan, gaiarekin batera, holako testu txiki-txiki batzuk prestatzen dira, irakurri egiten dira, eta gero kontzeptu mapa bat osatzen da dauden informazioaren arabera. Beraiek ordenatu egin behar dute informazio guzti hori, eta informazio guzti horreko inziditu egiten du gelan lantzen ari diran gaiarekin batera. Hau dira jolas txikiak. Guzti honekin ulermenaren estrategia garatu nahi ditugu. Hau dira adibidez zera jolas txikiak. Konsignak. Beraz, hemengo ekintza zein da? Jolas bat egitea, non? Aur batek ematen die bestiei agindu bat eta haiek bete egin behar dute. Beraz, aur guztiek erne egon behar dute, zein dan, konsigna zein dan jakiteko. Hau da, beste jolas bat. Haue jolas egiteko, rimak, baina aldi berean irakurketaren ritmoa eta era horretako ezaugarriak eta bitartean hori, oso testu parregarri. Hau adibidez zatitua dago mintzagaia eta galdegaietan eta orduan bakoitzak kolore badu eta nolabait irakurketa erritmoa markatu egiten dute. Eta bukaeran zera daude, lehenengo hiru lerroak ipui bada eta bukaeran daude galderak. Orduan, umeak eramaten du testua eta gero galdetu egiten die beste guztiei hauetako bat. Non zegoen Ainara, eta orduan asmatu egin behar dute. Osa, erne egon behar dute, ia zer esaten duen. Bueno, oraingoz moztu merdez. Bueno, bakarrik falta zait, bakarrik ez asko falta zait, baina gauza da pixka bat insistitzea beste idea batean, eta da irakasleek egin behar dituzten irakurketa ozenak, gurasoek, irakasleek, etxean egin behar dituzten irakurketa ozenak. Batetik, aurraia jaio aurretik hasi behar da irakurtzen, ez dut denborarik ezer garatzeko, baina jaio aurretik hasi behar zaio irakurtzen, nolabait irakurketa ozen horretan, aurrak jaso egiten duelako hizkuntzaren entonazioa, kadentzia, oso txikia denetik konturatzen da beretzako propio esaten zaion testu badela, eta gero bestalde batetik demostratua dagoelako, eta hori ja ikerketa serioak dira, azkenean
irakurtzen diegun aurrek, hizkuntzaren eta bere gaitasun kognitiboen garapena handiagoa dutela. Orduan da, egunero irakurri behar da eskolan, egunero, irakasleek irakurri behar dute egunero eskolan, ozenki, aur guztiek eta irakasleek egunero egin behar dute irakurketa isila, 5 minutu, norberak nahi duena, eta berriz ere Fernandok lehen aipatu duen idea batekin bukatu nahi dut. Azkenian, disziplina bakoitzak du bere kompetentzi maila. Hizkuntzaren kompetentzia ez da hizkuntzari dagokiona, baizik eta disziplina bakoitzak du berea. Orduan, ez dakit, adibidez, literaturaren kasuan ez da nahikoa hizkuntza ezagutzearekin, kompetentzi literarioa garatu behar da. Orduan, bueno, ja abarkatu, baina galderaren bat. Eskerrik asko Itziar, gurera etortzeagatik eta eman duzun informazioagatik eta hurrengora arte. Hurrengora arte. Bueno, zuei esatea orain beste hitzaldi bat daukagula, ez da entzuten, deitu. Orain daukagu hitzaldi bat hemen Jesus Grisaleñarena eta Beko Aretoan Biki Zenotzena.